gizpiek ikusten ditut, gizon demakumen arteko berdintasunean, zenbait gaurko, zera, asarretu edo indignazio eta martxoaren amabosteko, eta hori edanak bideratu egin behar dira, baina nik ikusten ditut, eldulekua bai, nik ikasleen artean, nik egiten ikasleen artean, jende interesantea asko eta asko zaudu, asko. Eta hori egantikan, esperantza badaukat, zenbait gauzat, kontzientzi etiko zenbait gauzetan, onditzen ari dela iruditzen zait. Zera, oain, bizikidezaren aurrean ere, eta zera, konbibentzi eta indarkeria bukatzen honetan ere, nik gauza positiboak ikusten ditut, bai. Zera, dena txarra besterik da, zera, gauza txarrak errasagoa da ikusten. Gaur gauza honak badaude, oain, txarrak ere hor daude, eta hemen ahal egin behar da, eta egin behar da. Gaurko duen agintzen duten erita ekonomia munduen nagusi diren horiei, ez zaie jende zehazan gaitu baren nortasun handiko interesatzen, ez zaie. Horregatik, hemen lanean ari zareten guztio gauza beko organizaten da, hori hor funtzio fundamental bat egiten ari zareten.